hizkuntza eskubideak bermatzeko protokolo aurkeztuko dute gaur kursalean. Europako hizkuntza gutxituetako eragilek indarrak batu dituzte. Emaitza protokoloa da. 185 irizpide jasotzen ditu eta tresna bat nahi du izan hizkuntza komunitatentzat, beren hizkuntza eskubideak zertan diren jakin dezaten eta erakundeak interpelatzeko eta bide horri bat erakunde publikoek ere beren hizkuntza politikak bidera ditzaten. Mugarri izan nahi du hizkuntza gutxituentzat, eta Hirutxuloko Hitzak eta 11 telebistak ezin utzik egin. No, duela urte eta erdi, Miramarreko jauregian, Donostia 2016 eta kontseiluak esan genuen, bizikidetzarako tresna bat sortuko genuela, elkarbizitzarako tresna bat sortuko genuela, parametro eta balore berri batzuetan oinarrituko den Europa berri baterako bide horria prestatuko genuela, urte eta erdi igaro da eta gaur kursal izan da horren erakusle. Hamarnaka hizkuntza komunitate gutxitutako gizarte eragilei esker lortu dugu neurri horiek zehaztea, lortu dugu Europa berri hori nola eratu behar den, nola garatu behar den zehaztea. Gaur, egia da, pues oso unkituta nago, argazki hori ustut, Europan argazki historikoa izango dela, milioika hiztunek beren burua ordezkatua ikusteko dute argazki horretan, eta gaur ospatzen ari gara, baina bihartik aurrera ja protokoloari tresna hori emango diogu benetan dakan balio eragingarria. Europako identitate konpartitua eraikitzeko proiektu bat dira Europako kultur hiriburuak. Eta hemen Donostiak dioena protokoloaren bitartez da, Europa eraikitzeko ezinbestekoa dela eleanistasuna bizikidetzaren parte ezinbesteko bat delako. Eta ez gara elkarrekin biziko, ez baldin badugu elkar ulertzen. Horretarako hitz gakoak ezinbestean badira elkartasun linguistikoa, gu baino asko egoera okerragoan daudenen lagun sentitu behar dugu eta hurko, eta gertu sentitzen baldin baditugu urruneko, are gertuago sentutuko ditugu gertuko gutxiengo hoiek. Pasaremos así, como esperamos, da democracia declarativa ou formal á democracia executiva e real. E isto debe ser así porque noutro caso lamentaríamos que se nos concedan dereitos con tal de que non os podamos exercer. Per tal que os drets lingüístics individuals siguin degudament respectats, és imprescindible que col·lectivament que la comunitat amb la qual cada individu s'identifica sigui plenament respectada en tots sentits, no solament en els lingüístics. És impossible que els drets de l'individu puguin ser plenament respectats si no és la comunitat amb la qual pertany. Celebro que ara, així a Donòstia, gràcies al protocol, hi hagi qui prengui el relleu i porti endavant una iniciativa destinada a culminar en el reconeixement ple dels drets lingüístics, capaç d'instaurar definitivament la convivència i la pau lingüístiques en el nostre planeta. Felicitats. Zoriol Nac. Osatu dute hamarnaka mugimenduk, elkartek eta denetariko taldeek. Eta egin behar dena da, talde horietan antolatu, bertako neurriak bete daitezten lortzeko, ba, guztion indarrakin, aldeguna eskatzen, aldeguna behartzen, eta daukagun indar guztia jarri behar da, neurri horiek betetzea lortzeko. Behatokiak orain arte hizkuntza eskubideen deklarazioa ezinbesteko tresna izan du bere lana egiteko, herritarren eskubideak bermatzen diren edo urratzen diren adierazteko,
eta orain, ba, nolabait ere, deklarazioaren garapena dela edo esan genezake, ezta, protokoloa. Beraz, ba, aurrerantzean, urratzen diren edo bermatzen diren zehazteko tresna, deklarazioa ez ezik, ba, urratzen direnean, urraketa horiek gainditzeko neurriak ere proposatu ahal izanen ditugu. Beraz, tresna hasiratik erabilgarria eta garrantzizkoa behatokiak bere lana aurrera eramateko. Hizkuntza gertakari soziala da. Hizkuntza komunitatearen ikur eta lanabez. Batak besteak gabe, hizkuntzak komunitateak gabe, utxala du bere funtzio soziokulturala. Hizkuntza hegemonikoei gure alegina, ulertezina, gertatzen zaie, mespretxugarria, patua, edo anakronikoa, edota susmagarria. Egunkariaren kasuan gertatu zen bezala. Bai baitirudi hizkuntzaren babesa eta ardura instituzioena dela soilik eta ez komunitatearena. Modu erredukzionistan ulertzen dituzte hizkuntzen eskubideak. Gaurko elkarretaratze honek balio simboliko handia du. Erreala izan dezala tamaina berekoa. Ederra litzateke, langintza berean dihardugunon berri modu sistematikoan izateko aukera bagenu hemendik aurrera. Elkar ezagutuz gainera elkarlana sustatuko bagenu, norbera bere kultur esparruan isolatuta aritu partez. Nazio estatu eta hizkuntza hegemonikoetatik at, Europaren bestelako mapa bat, mapa linguistiko kultural bat begien aurrean izan. Hizkuntza eta kultura gutxituaren ikusgarritasuna bideratu. Ez dirudi ezinezkoa. Eta aleginak merezi du. Zergatik saiatu ez, gaur bertan Donostian. Belaunaldi berriek eskertuko digute, seguru nago. Importantea dan, Torre Aldaik esan duna, ez? Ba, azkenean askotan erakundeei eta instituzioei eskatzen diegula, dizkiegula eta exigitzen diegula, eta egia da hori inbeharra dagoela, azkenean neurri hauek erakundeek bere egin beharko lituzketela, baina egia da ere bai, ba, herri honetan, Euskal Herrian, herri ekimenetik sortutako proiektuak izan direla iraunkorrak eta kalitate oso honekoak, eta bueno, ba, komunitateari ere badagokula hizkuntzaren zaintzaren ardura hori, ez? Eta horrekin gelditu naiz, asko gustatu zait. Justu 2016an horrenbeste hitz egin dela, ba, bizikidetzaz eta zubiak eraikitzeaz, ezta? Egia da zubiak hiri hontan bakarrik egon dira euskal mundutik erdal mundura, ez? Espainiaren mundura, ez? Zubiak norabide bakarrean eta bizikidetza bakarrik izan da posible euskaldunak, ba, pasatu geran enean, ez? Erdal mundu horretara. Baukeu autoa, ez, orain ikasi behar da autoa erabiltzen, eta gero jakira autoa nola erabiliteken aldapa bakoitzean, zeleku batzutan aldapatxoago dira herrialde batzu, beste herrialde batzu lauago dira, herrialde batzutan bero handia egiten dut ardun autoak behar du urgeiago, beste batzutan ez du behar, behartzutan behar du antikonjelantea. Dau marko orokor bat oso landua dena eta oso ausarta dena, eta uste zorionak eba bertzaizkio konseiluari eta hortan ibili diren guztiei. Eta orain behar dena da, bueno, askotan tresna daukazunean animatu iten zara, ez? Bizkortu iten zara, baukazu tresna bat, eta funtzio hori beteko du. Ikusi daur Nafarroan duela gutxi, gobernu aldaketa bat izan dela, eta behitzat,
bestelako borondatze batzuk agertzen ari diala. Elkarte autonomari dagokionez, momentu honetan, gobernu betin berri baten aurrean dagoela, agaude, ni uste gobernu berri horri eskatu behar digula, hain zuzen ere, pixka bat, bueno, bere egin dezala. Itxaro pentsu izan behar dugu ustez. Urteetan, kosta intzan da horrelako gauza egitea, baina nik espero dut, benetan horrelako salto honekin bide bat egin alizatea. Eta iparraldean gauza bera, hau da, atarian gaude, egitura berri baten martxan jartzeko, eta egitura berri horrek, bueno, nik esperet hizkuntzarekin ere izango duela behar duen begirunea, eta poliki-poliki jungo gala. Hau ez da egun batetik bestera etorriko, baina gai gehala ere nik uste konturatu behar dugula behingoz. Nik eragina gugan, euskararen kasuan, nik uste eragin garrantzitsu bat izango duela munduari begira edo munduarekin harremanetan jartzen gaitu neurrian, eta aldi berean ikuspegi hortatik, nola ikusi behar dugun, badugula eginkizun bat, badugula erantzukizun bat baitare munduko beste hizkuntzeekiko. Ba, iruditzen zait protokoloa oso lanabez garrantzitsua izango dela aurrerantzean, gida horri oso garrantzitsu bat, eta orain tokatzen zaiguna, guztioi tokatzen zaiguna dela protokoloa martxan jartzea eta protokoloak jaso dituen neurri guztioiek egiaztatzea, egiaztagarri egitea, egikaritzea. Hori iruditzen zait oso garrantzitsua izango dela, ze bestela protokoloek eta ba, liburutan biltzen ditugun gauzek izan dezakete balio hori bakarrik. Balio simbolikoa handia, gaur ikusi dugun bezala, baina orain tokatzen zaiguna da hori egikaritzea. Gure asmoa da, lehenengo ekimena, prestatzea guztia, ba, Europako Legebiltzarrean dagoen intergrupora protokolo hau eroatea. Egon ziren, Donostia 2016ko arduradunak aurkezten zer zen programazio guztia, jente guztia harrituta gelditu ziren eta praktika on bezala hartzeko asmotan dabiltz lanean urrengo hirientzako. Beraz, protokolo honekin gauza bera egingo dugu Europako Legebiltzarrera intergrupora eroan, hango jente guztiak, diputatu guztiak eta talde guztiak ezagutzeko zer dan, eta horrela difusio gehiago eman eta ekimenak landu guztien artean. Protokolo oso importantia da, elkarrekin lan egin behar dugu, eta protokolo lagunduko dugu horrela egitea, eta tresna importantia da guretzat. Teoria, baina praktikan ere.